guztioi. Berentzako beti, esaten ikusten da, gaur egunez, zubietara gerturatzea, zubietako batzarraren eraketa gaudi horretan. Eta berik eta behin, eskerrak eman nahiko nizkizueke, batzarra osatzen duzuten kidei, zuen batasunera, zuen onzokidekin hartu ez duten konpromisu horregaitik. Eta espero dut, beretzako benetan Zubieta beti izan da berezia, ez dira dugu asko egongo Zubieta bezalakoak, gainera hiri herrien artean antartikatzen dugun kontua izan da. Eta uste berri horrezuta zaigula, bai Usurbilli eta bai Donostiari elkarlanean garitzea zuekin batera, konpartitzen dugun helburu bat lortzea eta da, elkarren bizitza hori lortzen saiatzea. Uste dut horretan saiatu behar da azken urte hauetan, azkenik hitzarmen bat, orain berriki beharra daukagu eta benetan txarko bat izango dela, artean, baina baita ere